Eskerrik asko, etortzeagatik, eta, bueno, aurtengo jardunaldietako bigarren saioa izango dugu gaur, Euskarazko ikus-entzunezko itzulpenei buruz, eta, bueno, gaur 3 hizlari ditugu, Ane Garmendia, Maider Lizoain eta Jon Zubizarreta. Bueno, aurkeztuko ditut, bale? Ane Garmendia Alberdi, itzulpengintza eta interpretazioa ikasi zuen Castellonen, ikus-entzunezkotan eta literaturan espezializatu eta Donostian egin zituen praktikak, Irusoin bikoizketa enpresan. Behin ikasketak amaituta, autonomo gisa hasi zen, askotariko itzulpenak egiten, itzulpen agentzietan eta bar, baina ikus-entzunezkoen arra oskaka zeukan barruan, eta Bartzelonako Unibertsitateko ikus-entzunezko itzulpengintzako masterra egin ondoren, pizkanaka mundu honetan murgildu zen. Batez ere, bikoizketak eta azpidadatzietan aritzen da, eta normalean euskara itzultzen du. Telesailak, marrazki bizidunak, filmak eta dokumentalak batez ere. Abestiak ere itzultzen eta egokitzen ditu. Gero, bigarrenik, hemen ikasi zuen Maider Lizoain daukagu. Gradua 2017an bukatu zuen, eta ondoren ikus-entzunezko itzulpengintzako master bat egin zuen Londresen. Non besteak beste, bikoizketa azpititulazioa eta irisgarritasuna lantzeko aukera izan zuen. Halaber, lan munduak beste bide batzuk ireki zizkion eta lokalizazioan ere espezializatu zen. 2019tik ari da itzultzaile autonomo gisa, azketariko lanetan, lokalizazioan, arteari lotutako proiektu eta testuen itzulpenetan, zuzenketan eta tarteka azpitituluetan. Eta azkenik, Jon Zubizarreta Arturo Orñatiarrak 2011an Londresen ikus-entzunezko itzulpengintzako masterra egin zuenetik, fikziozko edukiak eta dokumentalak itzuli ditu. Ingelesetik euskarara eta gaztelaniara. Zenbait zinemaldi eta streaming bidezko telebista plataformentzat. 2017az geroztik Netflix plataformako gaztelaniazko edukien zuzentzaile diardu. Eizie, Atrae eta Dama elkarteetako kide da. Eta, bueno, nahi duzutenean, hasi zaitezkete. Dute edo, barkatu. Bueno, esaten ari nintzen bezala, gustatuko litzaiguke pixkat izatea elkartrukea, edo zein zalantza bari maukazute, edo galdera bari maukazute, parte hartzea eta aprobetxatzea guri galderak egiteko. Bueno, hasteko hasiko gea pixka bat ikus-entzunezkoen itzulpengintzak ze disiplina hartzen dituen ikusten. Bueno, hiruren artean aipatuko ditu gorrela gainetik, gero zalantzaren bat bari maukazute edo disiplina batean zehaztu nahi, sakondu nahi bali madezute, galdetu lasai. Bueno, hasteko bikoizketa daukagu. Bikoizketan bi alderdi bitan zatitu ezakegu, batetik dago itzulpena bera eta bestetik dago egokitzapena. Hemen gehien bat da jatorrizko ahotsak, jatorrizko aktoreen ahotsak xede hizkuntzako ahotsetan jartzea, ez? Eta adibidez egokitzapenaren lanean, berez bi lan dira eta hori desberdindu beharra dago, hori itzulpena batetik eta egokitzapena bestetik. Egokitzapenean kontutan hartu behar dira sinkronia, ahotsa aktorea noiz hasten den hitz egiten, noiz amaitzen duen, gero sinkronia fonetikoa da ahoa Espainiak eta nola mugitzen diren, hori guztia kontutan hartu beharra dago eta jatorrizkoak egiten duena mantendu itzulpenean. Gero sinkronia zinesikoa ere dago, hori da mugimenduekin eta adierazten dena, ez? Hori ere gorde beharra dago eta ezin dugu adibidez aktore batek ez hitz egiten duenean guk bai jarri itzulpenean, horrelako gauzak. Gero beste disiplina bada, ahotsa gain jarriena edo voice over deitzen zaiona, hau batez ere dokumentaletan ikusten dugu nola entzuten dugun pare bat segundoz jatorrizko ahotsa
eta gainean, volumena jatxi, eta gainean, bare bat segundora, hasten da eide itzulpena. Hau, hori, esan detena, batez ere dokumentaletan erabiltzen dute. Eta, bueno, hirugarren bat litzateke abestien moldaketa, eta hau ja izango litzateke oso mendeko itzulpen bat da, bere itzulpena baino moldaketa horregatik deitzen zaio, ze azken batean errimaren mende gaude, erritmoaren mende, silaben mende, eta orduan horregatik esate zaio moldaketa. Ez da itzulpen zehatza, baizik eta esanahiaren eta kantak berez esanahi duenaren moldaketa bat. Beste disiplinetako bat azpitituluak dira. Honetan, ahotsez edo, hizlarien solasak idatziz ematen ditugu, eta horretarako denborakode batzuk ere markatu beharko ditugu solasak sinkronizatuta egoteko. Azpitituluak izan daitezke solasaren itzulpenak, beste hizkuntza batean, edo entzuten den hizkuntza berean, hau da, transkribapen azpititulatuak edo. Denborakodeak ez ditugu beti jarri beharko, enkarguetan, batzuetan agian iritsiko zaizkigu plantillatik itzultzeko enkarguak. Hau da, denborakodeak sortuta daude eta plantilla edo txantilloi horretan gehitu beharko dugu gure itzulpena. Ordan, hemendik abiatuta, ateratzen zaigu beste lan mota bat ikusentzunezkoen itzulpengintzarekin lotua, txantilloiak sortzearena. Orduan, plantilla hauek esan bezala denborakodeak sortuta dituzte, sortuta dituzte txantilloietan sortu beharko ditugu denborakode horiek, nola baiteko transkribapena sortu, beste itzultzaile, gero eduki hori itzuliko duten itzultzaileek erreferentziatzat izateko. Eta horretaz gain, gehitu beharko ditugu oharrak. Testu inguru, batez ere kulturarekin eta oso lotuta dauden oharrak. Egin beharko da, distantzia kultural hori murriztu, ez? Igual, Euskal Herrian grabatutako edukiak Txinako itzultzaile batek itzuli behar baditu, eta Euskal Herriarekin oso lotutako gauza kulturalak edo esamoldeak agertzen baldin badira, ohartxoak gehitu beharko ditugu horiek azaltzeko, azkenean lana errazteko beste itzultzaileei. Azpitituluekin lotuta ere, bago konformin deitzen den lan mota bat, eta kasu honetan jada izango ditugu azpititulu batzuk sortuta. Normalean itzulpenak eginda egongo dira. Kontua da, azpititulu horiek moldatzea eskatzen digun bezeroak baduela beste estilogida bat. Sortuta dauden azpititulu horiek betetzen ez duen estilogida bat. Orduan, guk egin behar dugu. Egin dauden azpititulu horiek moldatu estilogida horrekin bat etor daitezen. Karaktere mugak edo lerro bakoitzeko azpitituluak edo lerro bakoitzean dauden karaktere kopuruak edo dena delakoa. Beste disiplina bat aipatzearren, bagu bideojokoen itzulpena. Eta honetan batzen dira, bai anek aipatutako disiplinak, bai azpitituluak, eta gero Jonek ere aipatuko dituenak, guztiak sartu aldira hemen. Izan ere, bideojokoetan interfazeaz aparte, hori lokalizazioaren eremuan sartuko litzateke, pertsonaien solasak ere edo bikoizten dira, edo azpititulatzen dira, eta hori guztia batzen dute. Gero dos bi disiplina, dako ja... Alde batetik daku gorrentzako azpitituluak, eta kasu honetan ikendana da
azpititulu normalerik, kakotzaren artean, gehiagitantzako informazioa entzumenez gaitasuna dakon pertsoneri azaltzeko pantailan garbi estien ikusten soinuak nundi datozen, ez? Adibidez, disparo bat badau, norbaitek atia joten badau, mobil batek mugikorra entzuten bada, edo pantailan egoten badia pertsona desberdin, pertsona asko eta ez badau garbi nork esaten dagoen, ez? Hori dana aipatu iken da kakotzen artean irazten den azpitituluetan. Eta gero beste alde batetik daku audiodeskribapena, eta hau da ikusmenez gaitasuna dakoen pertsonentzako, eta hemen iken dana da, pelikula bat bada adibidez, inork hitzen ez dagoen tartetan edo soinu garrantzitsu bat entzuten ez den tarte horreitan, asaltzen txako pelikula entzuten da bilen pertsonari, piten bat kontestuari buruzko informazioa muten txako, edo pantailan dagoen pertsonak zelakoak dian, edo testu bat badaude irakurriken da, azkenean ikusmenez gaitasuna dakoen pertsona horrek pelikula hori ikusi ahal esateko, ez gaitasuna ez dakoen pertsonek bezala, ez? Eta, gero lista bat, inun listan, zatik egixe esan disiplinak egixeu dauz, baina, azkena jarri du zuzenketa, eta hemen zuzenketa mota desberdina dauz, ez? Bat esan leke soilik gramatika edo ortografia zuzentzia, edo baita esan leke, adibidez, plataforma batentzako lan egiten mazabitz eta plataforma horrek arau zehatz batzuk eukitzen badau, ziurtaitzia bidali dutzuen lan horrek, arau horrek bete egin dagoela, ez? Ni adibidez, ni gehien bat bikoizketan aritzen. Entzun da orain artekoa? Bai. Bale. Ni batez ere bikoizketan eta azpidatzietan aritzen naiz. Bikoizketan nik normalean egiten ditut, itzultzen ditut eta egokitzen ditut marrazki bizidunak eta animazioa, batez ere. Azken aldian, fikzioa pixka bat gehiago, primeran plataformarekin eta, gero hitz egingo dugu honetaz, fikzioa berriro hasi dalako bikoizten, urte luze batzuen ondoren, utxune urte luzeen ondoren. Gero hori batez ere marrazki bizuenak eta animazioa bikoizten ditut, animazioa zinemarako izan ohi da, zin Euskadik ematen dituen filmetarako. Eta azpidatzioak gehien bat izaten dira filmak eta telesailak, eta weba izaten dira telebistarako edo streaming plataformetarako. Bestalde, nik kantak ere egokitzen ditut, batzutan animazioetan eta sarri etortzen diran kantak, eta beste batzutan, bezero batzuk edo musika taldeek edo antzerki taldeek edo beraien ikuskizunetan euskaratu nahi bali dute kanten bat, sarri enkargu horiek ere iristen zaizkit. Hori gutxo gora bera nik egiten detena. Nik Aitziberrek esan bezala gehien bat lokalizazioan egiten dut lan, baina azpitituluetan ere aritzen naiz, jasotzen ditut enkargu batzuk. Agian aldena bermainena Anerekin eta Jonekin, haiek ere izango dituzte beren bezero zuzenak, baina nik enkargu gutxi egiten ditut enpresa handiekin, plataformekin eta bar. Batez ere nire agendarekin eta epeak, agenda eta epeak ez datozelako, ez da erraza hori kuadratzea. Orduan, normalean nik azpititulak egite ditut, bezero nagusia da beste autonomo bat, berak bideoak egite ditu,
eta askotan eskatzen dizkiote azpitituluak bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Normalean bideoetan hitz egiten ateratzen direnak euskaraz edo gaztelaniaz ateratzen dira, eta hori azpititulatuta egotea eskatzen diote. Orduan, harreman zuzena daukate bezerarekin, askotan igual azken momentuko aldaketak egoten dira, edo jasotzen duan lehenengo bertsioa ez da azkenekoa, gero moldatu behar da, baina azkenean da zuzeneko komunikazio bat. Gero, aipatzeko azpitituluak egiteko erabiltzen duan tresna nagusia subtitle edit da, ez dakit ezagutuko duzuen, ez dakit Josu klasean lantzen duen, baina, software librea da, eta nik jasotzen duan volumenerako balio dit. Egia da, noizbait, eta Jonekin partekatu nuen proiektu batean, ohartu nintzen, igual ikusentzunezko ez barkatu. Pertsona gorrentzako azpititulak egiteko baditula muga batzuk, Jonek beste tresna profesionala erabiltzen duelako, eta azkenean nik ez nituen hainbeste aukera azpititulu horiek egiteko. Orduan, baloratu behar da jasotzen diren enkarguen arabera, komeni den igual inbertitzea beste tresna batean edo dena erakoa. Eta gero, trados suposatze dut ezagutzen duzuela, eta hor plantillekin lan egiteko nik erabili izan dut eta nahiko ongi dago. Aukera ematen duelako karaktere kopurak ikusteko, glosarioare bertan izan alduzu, eta azpitituluak sortzeko ez, baina beste enkargu mota batzuetako ni funtzionatu izan dit. Eta karakteriak esaten duzunean, zer egiten diezure referentzia? Letra kopuruari, puntuazioa eta... Bai, dena. Bai, utxunak ere bai. Bai, dena. Bai, dena kontatzen du. Listo, bai. Nik gehixen bat, azpitituluak iten dago gai. Eta, bi hau saltukot zela dan proiektu bat, ez? Lehenengo bezero bat jartzen da zurekin kontaktuan, negozeiken duzu tarifak eta epiak. Eta gero, orokorrian bidaltzen duzu internet bitartez bideoa, eta batzutan zuk inbiozu denporak sartu, edo beste batzutan bidaltzen duzu plantilla bat, eta adibidez ingleseko plantilla bat, eta zu plantilla denpora horrei jarraituta, zuk inbiozu beste barik itzuli. Eta gero sin más bidali eta jazta. Plataformakin lan egiten bozu, zuzenian, baita dago aukeria lan egiteko plataformak berak dakon azpititulazio softwarea erabilita, ez? Eta hori egiten da internet bitartez. Sartzen zara, bonbuten dutzue password bat, erabiltzaile izen bat, eta hori sartuta, zuia sartzen zara plataforma bertan, eta itzulpena hortikin lekezu. Eta, gero baita egin dut, QC eta zuzendu egin dut Netflixen edukixak, inglesetik, gaztelerara ina dauzenak, eta hori egiten da Netflix edakon plataforma, Netflix edakon webgune baten sartuta. Eta orduan hor jasotzen duzu eduki desberdinak, eta behiketan duzu danetik, ez? Alde batetik, Netflixen arauak ondo dauzen, jarriketan dauen arauak, beste batetik, gramatika eta ortografia ondo dauen, itzulpena bera-be, zuzena dan behiketan duzu, gero baita, adibidez, false narrative esaten dana, false narrative dira, pantailan
dauen testua itzultzen dana, ez? Normalian maiuskulakin idazten dana. Ba hori adibidez, sinkronian sartzen den pantailako testuekin, ze batzutan, ez da gizatik, baina igual gertatu leke, testu hori segundu bat, 2-3 segundu lehenago berandu sartzeia, eta hori konprobabio oso ondo dagoela. Batzutan togaiten dabe bai bikoizketan, oso ez da ohikoa, baina tokatu izan da, adibidez sekuentzia baten barruan, bakarrik pertsonai baten ahotsa doblauta egotia, eta holako kausa mordo bat kontuen hartu bizu, eta holako akatzen bat topaiten mozu, dau webgunean sekzio bat, aipatzeko, ez, hemen dau arazo hau, eta gero hori bidaltzen da lan hori indauen enpresara, eta teorixan enpresa horrek zuzendun bidau, zuzenduta gero atzera Netflixera bidaltzen da, eta konprobaiten da ondo dagoen edo ez. Hori da, gutxi gora bera. Ja, entzutea, ez? No, baina grabatzeko... Bai, bueno, egunon. Entzutea? Pam. Bai. Vale. Ez galdera esan jonentzako, aipau bezunien Netflixetako dituzula subtituluek eta hola, hori orduen diju, plataforma orokorra normalien dijuzte enpresa konkretu batzuk subkontrataute edo die individualak hau itzultze benak? Daneti dago. Ixa orokorrian da bitartekari baten bitartez, baina Netflixedako beste lan itxeko modu bat, eta hor bai da itzultzailekin zuzenean lan egiten dago. Eta hor kasu horreitan, tarifak be bastante altu dira bitartekari baten bitartez lan egitean baino. Baina bai, orokorrean bitartekari baten bitartez esan. Eta beraz, nola kontaktatzen du edo nork individuala kontaktatzen du Netflix edo Netflixek eskatzen dio individual bati, itzultzaile bati? Hori zaten da, Netflixek ja nola baita zauketen dagoen itzultzaileak, bitartekari baten bitartez lan egin jauena lehenautik, eta hola jartzen dira kontaktu. Generalian, itzultzailea dako puntua zinu antzerako bat, ez? Itzultzaile batek lan baten X faio egiten badau, dako lista antzerako bat, ez? Printzipioz lan onduen iken dagoenak, horrei dako aukera gehiago zuzenean lan egiteko Netflixekin. Eskerrik asko. Gero, sentitzen dut berandu heldu gara, ez dugu entzun, baina ez dakit sartuko zareten, hitz-egitera Netflixi buruz eta hitz-egite ongi dago, baina imaginatzen dut euskal produkzioa handia badagoela, edo, Euskal Herritik edo Euskal Herrian bertan lan egiten duten ikusentzunezkoen enpresa gehiago badirela, horien inguruan hitz eginen duzue, ala... Ez du hitz. Ez dugu ez zera aipatu, baina dana enpresa aipatzen dezunean zeri buruz ari zera. Esan enpresa esatearen, ez dut ideiarik nena funtzionatzen den honek, imaginatzen dut produktorak edo norbanako igual txikiagoak, ez dakit egia esan da zer den mugitzen den euskal... Esan ez du itzulpenetan? Euskaraz bikoiztu eta azpidazten diren... Bai, alde batetik, imaginatzen dudalako hori dena antolatzen duen elkarte edo lako enpresa bat baino gehiago egonen dela, baina bestalde ere, zerbitzu hori kontratatzen duten sortzaileak ere badirela. Zer gehiago badela ikusentzunezkoen alorrean mugitzen den jendea, eta gero ja ikusentzunezkoen itzulpenean. Bai, alor desberdina daude. Hor, txikiek, ez dakit, nik adibidez, nik hitz egin dezaket, nik euki ditudan bezeroei buruz. Bai, euki ditut talde txikiak, igual, antzerki taldeak eta horrela, kantak egokitzeko, edo film txikiak, txikien ekoiztetxeak, edo nirekin jarri direnak harremanetan, film hori bikoizteko edo azpidazteko, eta gero hor daude
estudioak edo bikoizketa estudioak edo azpidatzien estudioak bitartekari lan egiten dutenak beste enpresa, gorago edo dauden enpresen aldetik. Ni lana, bezeroei buruz hitz egin dezaket eta bezeroak horiek izango lirateke horrela. Ez dakit erantzun dizuten. Zuek zerbait. Nire behintzat gustatuko litzaidakelako ikusentzunezkoen itzulpenean lan egitea, baina ezagutzen dudan edo jendeak hitz egiten duenan horren inguruan eta bereziki euskarara azpitituluak itzultzearen inguruan edo bikoizketaren inguruan, beti da Netflixi buruz eta nik ere subtitulam enpresa Valentziarra ezagutzen dut zinemaldian haiek egiten dutelako hori eta ibili nintzelako koordinazio lan oso xume batean, baina bestela ez dakit nora jo eta bizkat horri buruz. Nora jo, esan nahi duzu enpresa zure kurrikuluma bidaltzeko edo... Bai, adibidez. Edo lanean hasi nahi dezulako horretan. Hori da, bai, nik karrera bukatu eta daukat. Hori, gero gomendio Natalian hitz egingo dugu pixka bat horri buruz. Baina bai, hori bezeroak izan, ze disiplina gustatzen zaizun, azpitituluak balin badira, azpititulen estudioak bilatu eta horien gana jo. Nik askotan, ni hasiera batean egiten nuna zen, begiratu, ikertu pixka bat, ikertu pixka bat, badibidez, zinemaldietan, zinemaldi bakoitzaerako ze enpresak egiten duen lan, gutxo gora bera, ikertu pixka bat, eta galdetu, eta deitu, eta bezera bokin, eta bikoizketa gustatzen bali mazaizu, bikoizketa estudioetara. Pare bat zer? Pare bat enpresa edo pare bat. Zona ikerketa bilatzeko, ze... Adibidez, ez dago zerbait antolatu aia edo ez dago... Nik adibidez, nik lan egin dut, adibidez, azken aldi honetan azpidatziekin ari naiz laser film, kanpokoa dira, baina ari dira, ez dakit, plataformetarako euskaratzen. Nik ez dakit, nik egin dut filminerako zerbait, gero, Amazon Prime, hauek. Gero Pakai dago ere bai, Pakai Studios edo, uste Bilbokak galdakaokoak edo direla. Hauentzat azpidatzi egiten dut, gero dago Mixer enpresa, bikoizketa egiten duna, azpidatziak ere bai egiten dituzte. Ez dakit orain nola beste bezero... Eta kontuan izan, euskarara itzultzia gura oso be, ez dakozula limiteo biharrik Euskal Herriko enpresetara, ez? Azkenian, nik euskarara itzultzen duten kutsitean, euskaratik itzultzen duten honetan, orokorrian, adibidez, Sevillako enpresa bat, Tragora, Kanaretako bat, zela zan, batera Subbabel, zan? Subbabel. Subtitulanek behiken dago gauzak, Valentzian BBO subtitulado dau, horrek bastante film jaialditarako behiken dago lana, baina hori ez, pili bat estatu mailako enpresekin behin dekezula lana, eta batzutan kanpoko enpresa internazionalekin iken dago euskara. Gero ere bai, hemen Divi Film Festival, ezakit ezagutzen dezuten, horiek zuzenean itzultzaiekin lan egiten, nahi bintzat, zuzenean bidali izan didate lana, Mendi Film Festival. Oie bai dira zuzenean lana bidali dut, nahi bintzat. Zuk ere zerbait egin dezu ez, beraikin? Bai, horiek hasten dira urrian edo materiala bidaltzen, eta da kontaktu zuzena film jaialdiarekin. Horretara zuzenean idatzi dezaiek zuerai, eta... Eta gero ere, badaude
itzulpen enpresak espezializatuak ez daudenak ikus-entzunezkoetan, baina, bueno, hola, itzulpen enpresa orokorrean, eta hoiei ere batzuetan egisten zaizkie ikus-entzunezkoen enkarguak, eta orduan bilatzen dute haien autonomoen zerrendetan, nork egiten dituen. Hori, baude hainbat aukera. Baina, bueno, hori, Googleen pixkat jarri hori, bikoizketa etxea, azpidatzien estudioa, edo horrelako zerbait, eta aterako zaizkizu ziurrenik guk aipatu dituguna, baina askaz aukera gehiago ze, guk. Nik adibidez nahiko itxia daukat zirkulua, ze, ezin dezu mundu guztiaren zatlan egin ere, eta, bakoitza gure bezera dauzkago. Eta film jaialdizakin notuta, hanek esan dagoena, askotan, sin más, deitu inlekezu, e-mail bat bidali film jaialdi hortako ardura duen bati, eta galdetu haber zein enpresa egin dago lana, eta askotan esaten dut eta ez dago arazorik informazio hori muteko. Listo. Bueno, aipatu nahiko genuke pixka bat gaur egungo euskarazko ikusentzunezkoen industria nola dagoen. Bueno, orain arte egindanari buruz, aipatu nahi dugu azken urte hauetan azpidatzien utxunea bete izan dutela azpitituluak.eus plataforman edo, borondatez egindako azpitituluei esker. Duela urte batzu bi hasi ziren azpidazten, Eusko Jaurlaritzak Movistar Plusekin egin zuen akordioari esker hasi ziren plataforma horretan euskaraz azpidazten, horiek ere igo dituzte azpitituluak.eusekok. Hori izan da azpidatzien utxunea bete duten plataforma. Gero, euskarazko bikoizketaren egoera, ez da bat ere ona izan. Hor urte askotako utxunea egon da, ETBek filmak bikoizteari utzi zion, zinemetan ere oso gutxi egonda, eta egondana da umeentzako pelikulak, dirala urtean 12 pelikula edo Zine Euskadiri esker. Eta hori izan da orain arteko egoera. Orain hasi da pixkanaka mugitzen, plataformetan alde batetik, ETBek sortutako primeran plataforman bestetik, hor hasi dira euskarazko edukiak bikoizten, azpidazten ere bai, oaintxe urte bete egin du primeran plataformak, eta nik entzun ditudan kanpoko iritzien arabera, bai ongi dago, aurrera pauso bat da, baina ez da nahikoa. Euskara, egia esan, berdintasunetik oso urrun gaude, eta jendeak eskatzen dituenak dira euskarazko edukiak, baina kalitatezkoak, eta horregatik, azkenean, nik hau nire iritzia da, pentsatzen dut euskara egon behar duela jendea dagoen tokietan, jendean on euskaraan. Eta jendea Netflixen bali badago, euskarak ere Netflixen egon beharko luke. Eta horrelako plataformetan. Hasi dira, pixkanaka, plataforma hauek ere euskarazko edukiak bikoizten eta azpidazten, eta alde horretatik, ni nahiko baikorra naiz, ze badaude ekimen batzuk beraien gandik atera dianak, ez?
ez daudenak diru publikoz finantzatuta. Eta, bueno, hori, lehen aipatu detena, zinemetan animazioa aurrentzako bakarrik egiten da, eta izango dira urtean 20 ordu inguru, 12 film. Eta hori, euskararen presentzia, esan genuen zala, 2%koa bakarrik zinemetan. Gero zinemaldietan... Ez duen formena. Zer? Aldea, plataformetan. Bai. Bueno, bai, hemen ikusi dezakezue, katalana, galegoa eta euskara eta luxemburgera izango da. Bueno, ze alde dagoen bat eta besteren artean. Ikusten da? Bai, Lehenengo zutabea izango litzateke katalana eta audioa, azpidatziak eta audio eskribapena. Ikusi katalana ze egoeratan dagoen, eta alderatu besteekin. Hirugarrena izango litzateke euskara. Eta begira adibidez, urdina izango litzateke Netflix, gorria Prime Video eta berdea Disney Plus. Hor, Disney Plusena da oso bitxia. Atentzia ematen du katalanez daukan audio kopurua eta beste hizkuntzetan ez daukana. Hemen galesera hor badaukaz zeroi baino. Bestetan ere katalana aurretik doa, noski. Eta, ezer. Bitxikeria moduan ikusteko egoera nola dagoen plataforma horietan gaur egun. Gero, zinemaldietan egia da, orain arte oso gutxi entzun dela euskara, gero eta gehiago entzuten ari da, azpidatzietan eta bar, baina, oraindik berdintasunetik oso urrun gaude. Eta Jon ez dakitzuk zinemaldian egon berrizea, ez dakitze ze impresio daukazun aurtengo. Zinemaldizan aurreko urtetik, sail ofizialeko pelikula danak euskaraz azpititulatu dira. Hori aurrera pauso txiki da, baina hala eta portzentualki tot uste euskara, eguneko 20 hola, pelikula denak ez dira azpidazten. Baina, bintzat, presentzia badako. Eta, bikoiztuta euskarara ezer azpiditulu. Baina, badauz, film jaialdizak asko arduraketan dira, ez? Mendifilm, zinegoak, zinebi, hor dana dako zu euskeraz. Hor, lehen aipatu ez duguna, dago zinegoak eta zinebi ere, zinemaldi bezala interesatzen bali mazaizkizu, beraiekin harremanetan jarri, eta horiek bai, nik uste desente gehiago azpiazten dituztela. Gero dago EITB-ren egoera, lehen bikoizten zian garai batean 1000 ordutik ora euskarara, eta orain bazakit 250 inguru izango dian. Hor egon zan erabaki bat bikoizteari uztekoa, eta ez dakit, pentsatu behar da, azpidatzien alde egingo zutela, baina azpidatzien aldetik ere ez daukate estrategia zehatzik. Egia da orain, EITB primeran sortu dunetik, edukiak hori, aipatu detena. Edukiak bai gehitu dirala, bai euskarazko audioarekin, bai azpidatziekin. Baina, lana badago egiteko, horri bultzada bat eman beharko litzaioke, eta benetan, eduki interesgarriak ekarri, euskaratu, eta gero, streaming plataformena ere esan dugu, ari direla euskara txertatzen, eta,
bai adibidez Prime Video uste dela, ari da nahiko eduki potoloak bikoizten euskarara. Egia da, poliki-poliki goazela eta kopurua oraindik nahiko, eskasa dela, baina, nik espero hemendik aurrera gehiago bikoiztea eta azpidaztea. Hor, egia esan, aipatuko nituzke ere, hor aldarrikapen bat egonda, herri ekimen batzuei esker, euskarazko edukiei zuzendutako hizkuntza politika sendoak eskatzeko, Eusko Jaurlaritzaren aldetik, EITB-ren aldetik, gaur egun beraia daukatelako eskumen hori. Eta, bestalde, legeena aztu zait. Legeak badaude, euskararen presentzia bermatzeko, baina, hor kuota batzu daude, adibidez, Televisión Espainolak ere kuota batzuk bete beharra duzka legez, katalanez, gallegoz eta euskaraz, badakigu euskaraz behintzat ez direla betetzen, eta hori, legeak badaude euskara bermatzeko, baina ez direla betetzen. Hori izango litzateke, nire iritziz. Ez beste gabe, justu orain txaipatu duzunaren arira, irisgarritasun kontuetan ere, aspalditik daude legeak, eta teorian, uste dut 3 edo 4 urteko epean, ez dakitze unekotara iritsi bar ziren telebista publikoak, eta hori, kuotak existitzen dira, legeak hor daude, baina ez dira betetzen, eta ez da eus gertatzen, baina, badirudi joera poliki-poliki, bai legen aldetik eta igual batez ere gizartean dagoen presioagatik, herri mugimenduagatik eta pila jartzen ari direla, eta espero dugu joerak horrela jarraitzea, ez? Espero dugu. Aimen artifizial. Meloia. Hemen meloi handia, adimen artifiziala, modan dagoen tresna, baliabidea, alde batetik desberdindu nahi dugu alde batetik dagoela itzulpen automatikoa, urteak darama horrek abian, eta azken boladan toki guztietan entzuten dugun adimen artifiziala edo generatiboa sortzen duen hori. Orduan, agerikoa da toki guztietan ja sartu dela, eta, hor zalantza dago pixkat noradoan hau, ez? Zer eragin izango dituen, adimen artifizialak kenduko ditu munduko lanen erdia edo zer gertatuko den, ez? Orduan, aipatu nahi ditugu alde batetik dituen galerak, eta gero ere, hau ez da etxai bat, baina, hasiko naiz galerekin gure kasuan edo ikusentzunezkoen itzulpengintzaren munduan zer gertatzen ari da. Adibidez, iristen dira zuzenketa lan faltsuak, enkargu batzuk, zuzenketa enkargu batzuk iristen dira, baina benetan ez dira zuzenketa lanak. Posedizioa dira, eta honek zertarako balio du? Enpresa bitartekariek gastuak edo murrizteko, hau da, itzultzaiek tarifa baxuagoaren gatik lan egiteko.
Markatu, eske mugitzen ari zen xagoa bakarrik. Bale, honek zebeste eragin izan ditzake, hori, akatsak erraz pasatzen dira, horrelako testuak zuzentzean edo moldatzean. Batez ere ikusentzunezkoetan, sormena, nolabait esatearren, pikutara doa. Kolorea galtzen da, oso erraza da, ikusten ari zaren lehenengo itzulpen kolore gabe horrekin konformatzea, eta agian zuk zerotik beste erabat modu desberdinan itzuliko zenuen zerbait, ez? Modu naturalagoan, errealagoan, eta azken batean hori da ikusentzunezkoen itzulpena, ez? Osea, naturala izan behar da, erreala eta sinesgarria. Orduan hortik aldentzen gaitu. Generatibo horrek ere zer dakar, zerekin elikatzen da, jada eginda dauden edukietatik. Eta hemen ja sartzen da egile eskubideen urratzea. Orduan, hemen komeniko litzateke legeak arautzea, adimen artifizialaren galera hauek ez gertatzeko, edo praktika hori pixkat erregulatzeko. Zertarako, esan bezala, hau ez da etxaia. Orduan, tresna gisa ere erabili ahal dugu. Adibidez, egile eskubideena ez urratzeko legeak babesten baldin badu, edo arau batzuk baldin badaude, saiestuko dugu erabilera oker hori, eta erabiliko dugu benetan tresna gisa, laguntza bezala, eta behar duenerako, hau da, launa automatikoak errazteko, eta ja sormena utziko dugu itzultzaileen esku eta gizakien esku. Ez dakitola ezer gehiago... Garrantzitsua dela, adibidez, posedizioa erabiltzen dauen enpresakin, ez lan itxia, azkenean gabi sustatzen gure lan baldintzak okertzia, eta lan baldintza honak eskainketan dauen enpresak kompetitibitatea galtzeia nola baitz, ez? Eta, hori, Maiderrek esan dagoena, hemen posedizioakin irabazten duten bakarrak, diala bitartekarixak, azkenean gidoi hori idatzi dauen pertsonak, edukiko dau produktu bat beste hizkuntza baten, berak idatzi dauenakin oso gutxi dakola zerikusisa, ikusliak ikusiko dau gauza bat balore gutxi dakona, eta itzultzaileak lan baldintza okarrak edukiko dau, eta tarifa baju bai. Eta hori, ikusentzunezko mailan ez dakola zentzurik posedizioa erabiltzea, azkenean pelikula baten ze esaten den baino garrantzi iguala hogeixo dakola nola esaten den, ez? Azkenean pertsona bate pasau dau hilabetiak hitz konkretu esaktuak topaiten, eta gero posedizioak egiten dauena da hori dana guztiz aplana, ez? Eta ez dako zentzurik, azkenean baita, diala produzio batzuk milioika euro balixo dagoela, eta pelikula baten posedizioa erabiltziak bitartekarixari emongo txau 200-300 euro gehixau, dala euskerixa bat, eta hori, ez dakola zentzurik, ez? Nik hor gehituko nuke, adibidez, hor ikusle moduan guk daukagun ez dakit, bete beharra edo, konpromisoa izan barra daukala akatsen bat ikusten degunean, plataformetan, edo beste zeretan, ikusten degunean itzulpen bat ez dela naturala, akatsa daudela, ez dakit, edo zeintzea, plataformarekin harremanetan jarri eta hori adieraztea.
gaur egun plataformek badaukate horrelako akatsak eta bar helarazteko aukera, ezakit Netflixek banderatxo badauka uste dut, Primeranek ere badauka, orduan nik, bueno, nire, ezakit, eskaera edo izango litzateke edo nire nahi izango litzateke hori akatsak aurkitzen ditun jendean mesedez jartzeko harremanetan beraiekin ze bestela hori hor geldituko da, kejatzen ez bani bagea ez dute zer egingo, orduan Netflixen gertatu zen bezala pasatu da telesail bat baino gehiagorekin, baina behin kritika pixka bat zorrotza balin bada, aldatuko dute. Orduan hori, azkenean hitza guk ere badaukagula ikusle gisa eta horrelako akatsak hori, salatzeko. Galderarik? Ni daukat galdera bat. Orduan, euskararako produktuetan ere ikusi duzue posedizioa erabiltzen dela? Edo itzulpen automatikoa erabiltzen dela produktu hauetan? Edo oraindik beste hizkuntzetan dago eta oraindik euskaran ez da sartu? Edo zein da zuen esperientzia? Enkarguak iritsi ez, baina horren inguruan bezero galdetu izana, bai. Ea zuek... Aber ezagutzen ditugun tresnak, aber ze iritzi dugun, bai. Orduan ez dakit tanteatzen ari diren, edo ez dakit zuen kargurik iritsi zaizuen. Ni esan ez, bai enpresa batek formulario moduko bat bidalizi dela beraikin lan egite hor bai galdetzen dizute ea posedizio egiten dezun edo ez. Baina bestalde ez. Dakidana da, bikoizketaren munduan bai probatu dutela adimen artifizial sortzailearekin telesail bat bikoiztea. Orduan, egin dituzte, ez dakit pilotua edo, denengo kapituloa, pare bat, dakit saiakera hor dagoela, momentu honetan ez gogoratzen proiektua, dakit Eusko Jaurlaritza artean zegoela. Orduan, sartzen ari dela euskerazkoetan, bai, neri oraindik ez zait iritsi proiektu zehatzik, baina sartzen ari dela eta sartu nahi dutela, bai, hori bai. Agian ez, beste hizkuntzetan bezain beste, gaztelaniaz, omen da ikaragarria, baina bai, dana bata bestearen atzetik doa, orduan, pentsatzen dut, hemendik aurrera berri gehiago izango ditugula horren inguruan. Adibidez, dago enpresa bat, Pixelogic, enpresa honek ondala ez da urte bat hola, erabaki eban bere itzulpenan eguneko handi bat posidizio guan bitartez itzultzia, eta honek adibidez, euskerara ondiok euskerako edukizak itzultzeko ez da erabiltzen posidizioa, baina nik uste dara gehien bat, ondiok ez dagoela teknologia ez dalako larreiko ona, ez? Baina bestela kontuan izan da beste hizkuntza danekin posidizioa erabiltzen dagoela, momentu baten joko da pauso hori emango dago. Bale, eskerrik asko. Beste galderarik? Ez dakigu iritsi zitzaizkizuen zen egon da hor, aitzier kanpoan egon da eta. Baina proposatu nahi genizkizuen bi egoera praktiko, pentsatzen dugulako gero lan munduan, autonomo bezala sartu hasi nahi izan ez gero, egoera hauekin topo egingo duzuela eta pixkat praktika moduan edo gogoetarako bide bezala, ez? Ez dakit jaso duzuen, hastia izan duzuen pixkat pentsatzeko, ez dakit norbait ausartuko den proposamenen bat egiten, aber nola aurre egin, hasiko gara lehenengoarekin, itzulpen probarekin, urratsak edo agian zailtasunen bat aurkitu baldin baduzu, edo ez dakit zer egin, edo puntu honekin ez dakit zer egin, edo ez dakit norbaitek zerbait esan nahi baldin badu.
Ez? Zalantzaren bat, planteamenduarekin, Zuek zein goze bain egoera honeiten. Agian irakurri berriro. Bale, bai. Bai. Bueno, hau da egoera. Enpresa handi bat azpitituluen itzultzaile bila dabil datu basea osatzeko eta LinkedIn bidez idatzi dizu. Itzulpen proba bat egin behar duzu horretarako. Interesatzen zaizun galdetzen dizu. Vale, eta orduan zuek zer egingo zenukete? Zuzenean baietz esan, edo, bota. Bueno, behintzet, enpresa horren nundik norakoak edo ikusi edo behintzet zerbait fidagarrisedan ikusi edo ez, eta hortik aurrea saia behintzet proba hori iken, lan mundu edo bezala daulako eta berdeulako lan hain, ni behintzet ontsa momentun. Tarifei buruz ere galdetu, balintzen inguruan, epeak, nola funtzionatzen duten. Bai, ongi, bale. Eta enpresa fidagarria den non begiratuko zenukete edo, Googleen bota, aukera bada, baina... Zein itzulpen mota egin duten, zein beste enpresetarako lan egin duten. Itzulpen proba hori ere, balimada, kriston luzea ez nuke eginen, ze askotan ere izkutatzen omen dituzte halako enkargo batzuk, itzulpen proba faltsu batzuetan. Bai, hori susmagarria da, bai, ongi, lehenengo urratsa, hori, enpresa fidagarria den begiratzea, hori, Googleen bilaketa azkar bete egin da, batzuetan ja agertuko zaigu zerbait. Gero badaude, hori, pros edo proseta edo, bakoitzak bere moduan ahoskatzen du. Hor badaude, puntuazio edo, bai, Blueboard deitzen da, eta fidagarriak ez diren, fidagarriak baino, igual ordaintzen ez duten enpresak, edo jardunbide egoki jarraitzen ez dieten enpresak, hor, puntuazio txarra izan ohi dute, orduan horia, piztu alzaigu alarma bat, ez? Hori, barkau, Ze, nun esan duzu agertu aldiera olako gauzak? Pros, bai, ez? Non dago hemen aragatzaia? Zein da aragatzaia hemen? Zeratik ezin da sartu. Bilatzen duen bitartean, beste leku bat galdetzeko da elkartiak, itzultzaileen elkartiak. Adibidez, estatu mailan Atrae dau, eta Atraek dako hitza izatuteten, mailing list bat gauza galdetzeko e-mailez. Oso ondo dau, kriston laguntza goten da lankideen bitartez, esartzen duzu, ezagutzen duzu, enpresa hau, baldintza honak eskaintzen dau, eta jentiak beti erantzuten dau, oso baligarri. Bai, pros Blueboard izeneko zea bat, ez? Pagina bat besti gabe. Bai, hartatzen ez da ikusten. Ez, neutu bat delako, Bai, zatet. bai. Jo, bai, ezkerrik asko. Bestela gero amaitzean badugu dokumentu bat, eta hoztu zaigu esatea, baliabideekin, disiplina bakoitzeko liburuekin edo igual YouTubeko kanalekin, eta egin dugu olako baliabideen zerrendatxo bat, apuntatuko dugu hori ere, gero begiratu nahi bauzue. Baliabideen ez dugu bidali, así que... Vale, bai, hasta. Vale. Bueno.
Ba, hortxe. Eta hemen biatu aldira enpresak, eta agertzen dira iruzkinak ere, ez, batzuetan. Vale. Iepa. Bueno. Vale. Vale. Gero ere, bai, aipatu duzue, bai, tarifak zehaztearena. Ideia ona da, proba egin baino lehen tarifak zehaztea, zeren, proba egin alduzu eta gainditu, eta zuk denbora eman duzu proba hori egiten, enpresak ere eman du denbora hori zuzentzen, baina gero baldintzetan bat egiten ez baduzue, denbora galdu duzu. Tarifak nola zehaztu. Hemen, eman aldizkizuegu gomendio batzuk, badago baita ere tresna bat edo beste. Hasieran kostatu egiten da, ez dugulako erreferentziarik, baina, hor egindako lanen erregistro bat izan ez gero, eta ez du zertan oso komplikatua izan. Excel batean, apuntatu duzu bezeroa, proiektu mota, igual ezaugarri batzuk, ez dakit, animazioa edo pixkat proiektuaren ezaugarriak, zenbat irauten duen, eta zenbat kostatu zaizuen hori egitea. Orduan, horrekia pistak emango dizkizue, eduki mota honetarako, ez dakit zenbat denbora behar dut, orduan komeni zait tarifa hau ezartzea. Gero, hori karo, esperientzia biltzen zoazen einean, geroz eta datu gehiago izango dituzu, orduan geroz eta hobeki doitu halko dituzu zure tarifak. Eta tarifaz aparte, epeak. Osa, zema kostatuko zaizun lan jakin bat egitea. Ez baldin badugu olako erregistrorik edo oraindik gauza gutxi egin baldin baditugu, beste aukera bada, probatxo bat egitea. Jarri, ez dakit, 10 minutuan zenbat eduki egin dezaket. Eta horren arabera kalkulatu zenbat kostatuko zaigun eta ze tarifak komeni zaigun. Beste aukera bat tarifak zehazteko beste batzuei galdetu. Begiratu adibidez atraeren foroan, fijatu alzara, iritsi zait, gorrentzako azpitituluen enkargu bat. Edo enpresa honek lan egiten du, itzulpen mota hauekin, nork egiten ditu horrelako lanak, bilatu aldut eta pertsona horrekin zuzenean harremanetan jarri. Edo, foroan galdetu, begira, horrelako lanetarako, ez dakit, nork egiten du lan honetan, mesedez idatzi pribatutik. Zuzenean ezin da tarifetaz hitz egin. Legearen aurkadoa, orduan zuzenean guk ezin dugu adibidez atraeren foro publikoan edo eizieren foro publikoan tarifei buruz hitz egin. Orduan, nik beti gomendatzen dutena da jarri pertsona zehatz batekin pribatutik harremanetan. Baiderrek esan duna azkenean laguntzeko gaude. Ez da idatzi zuzenan elkarteari edo pertsona bati edo nahi dezutena hori. Eta bestela, atraen foruan ezin duzu zuzenian galdetu norbaitek tarifa foruan esateko, baina esan duzu jarri da nerekin kontaktuan, X enpresa, norbaitekin dugu behakin lana, eta bidalileke mezu bat en privado, jakiteko zeinan euran tarifa, ze tarifak iran honak edo txarrak, eta hori egin dekezu. Eta, gero ere, bestela sare sozialetan ikusi alduzue batzuk nahiko aktiboak dira, eta ez da zaila jakiten bakoitzak ze motatako lanak egiten dituen. Orduan, hor
bide horretatik ere jarrian zaite harremanetan. Eta tarifekin ere badago Asetrada elkarteak ateratako tresna bat, Calpro deitzen Ezagutuko dena. ez dute igual. Gero, hau, baliabideen zerrendan agertzen da. Eta hasieran ematen du, datu pila bat sartu behar dira, gastuak, baina oso ongi dago pixkat jolasteko nolabait, alokairua ez dakitzen bat, ordenagailua ez dakitzen bat, eta bazoaz hor datuak sartzen, eta urtean hartutako jaiegunak eta bar. Osa, datu asko dira, baina, patxadaz pixka bat datuekin eta jolasteko ongi dago, kalkulatzen dizkizulako, komeni zaizkizun tarifak. Bai orduko eta bai hitzeko uste dut. Bai, biak ematen ditu. Orduan, trasteatzeko eta lagungarria izan daiteke. Hori ere, eta noizan behin elkartetik bertatik, Asetradetik ateratze dute ikastaro bat tresna erabiltzen irakasteko. Eta, interesgarria da. Gero, proba egiteko gomendioetara salto egin baino lehen, tarifekin kontuan hartzeko pare bat gauza, kominea izatea tarifa minimo bat. Zen ez da gauza bera, igual 10-15 minutuko edo ordu erdiko bideo bat azpititulatzea, edo 2 minutuko 5 bideo. Orduan, hori ere ikusita zenbat kostatuko zaizun egitea, zen karo gero zuzendu behar duzu bakoitza, agian gainera gaia ez da berdina, eta horrek denbora eskatzen du, eta ez dago gaizki minimo bat edukitzea proiektuak errentagarriak izateko azken batean. Eta gero ere urgentzia gehigarri bat. Eguneko, imaginatu, gaur jasotzen duzuen enkargu bat bihar entregatu behar baldin baduzu, igual 24 edo 48 ordu baino gutxiago epe batean eskatzen dizuten enkargu horri, gehitu ohiko tarifaren 100 bat, urgentzia horregatik. Hori, jakin ezazue, egiten dela eta... Asteburuetan lan egin behar da ez dute ere, horrek estra bat. Gehigarrizak esan deke bai, niko agetan naiz proiektu bat, zala jasoten nebela bideo bat, egunero, astelenetik ostiralera, beti goizian, baina seguran ozein ez den ze horretan zan. Eta horrek ze suposaik eneban, egon binitzala egunero goizian pendiente bideoa noiz jaso. Eta hori be, holako kasutan da, gehigarri bat aplikau biozuz, azkenian, zauz, proiektu horren mende, ez? Eta, gehigarrixak jartzeko bildurrik ez izan, ze azkenian, azte bukaren esan duzen. Lana da, eta estra bat eskaketan mozkue guri, gube eskatu bidu estra bat. Eta, gero ja, proba egiteko gomendioak, hau ikusentzunezkoetan eta edo zein itzulpen motatan, baina, ongi irakurri zereginak, eta klasean bezala ez. Baina, ez dago oso beran, errepikatzea, zereginak ongi irakurtzearen garrantzia, zalantzarik izan ez gero, galdetzea, bezeroari galdetu, gainera, ikusentzunezkoetan batzuetan, enpresa bakoitzak badu bere terminologia, igual zerbitzu mota bat izendatzeko, eta igual ez da ohikoa, edo, ziurtatu ongi dakizula zer eskatzen dizute. Ni hor, parkatu Maider, ni hor tematu egingo nahi galdetzearekin. Ez izan bildurrik enpresari galderak egitearekin, ze askotan, egia da, niri hasieran ere pasatzen zitzaidan, beti beldurra daukazu, ez?
Esatea, pentsatuko dute, ez dakidala, ez dutela ondo ulertu, ez dakize, egin galdetu. Galdetu eta ez nekatu galdetzearekin. Eta 1000 galdera bali maduzkazute, egin 1000 galdera. Oso garrantzitsua da hori. Ez gelditu zalantzarekin inoiz. Eta askotan ere, jakintzat ematen ditugu gauza batzuk, edo, bale, uste dut, edo, ziur, hau nahi dutela. Baina ezakizu 100% hori nahi duten. Ez dakit, ez daitola adibide praktikorik bururatzen, baina ziurtatu hori da. Ongi dakizula bezeroak zer nahi duen. Eta hau, igual, nabarmenduko nuke gehiago, ikusentzunezkoan itzulpen gintzarekin aritzen ez diren enpresekin, bezeroekin, eta are gehiago itzulpen gintzarekin lotuta ez dauden bezeroekin. Ongi komunikazioa argia izan dadila, eta hori. Eta gauzak idatziz ekuitia bai, ez? Azkenean, zu proiektu hasieran galdeketan mozu azpitituluak zenbat karakter eukilekeen, zenbat linea eta holako galdera basikuak, proiektu danetan jakin behar dozunak, 5 aste berandu hau ezin duzu, bezeroak ezin duzu, nik esan notun hau esan bizala hola, zu dagozu proba bat, esaten dagoela, nik galdetu notun, eta zuk esan zegoen, eso. Eta hori basikoa da. Eta gero, mesedez zuzentzaile ortografikoa. Eske, ni noiz betokatu zaite itzulpen probak zuzentzea, eta, ostras, ez da euskostatzen, eta azken batean itzulpen proba da zuen aurkezpen txartela. Bezero horrek ez zaituzte ezagutzen, eta hori da eskaintzen diezuen lehenengo gauza. Nik horrela egiten dut lan. Igual gero praktikan ez da horrela izango, itzulpen proba egiteko denbora gehiago izango duzulako, baina saiatu ahalik eta hoberen egiten. Batez ere hori. Ez dakit. Bai. Itxoin, barkatu, urrengo egoerarekin jarraitu baino lehen, detaile txiki bat. Interesgarria jakita ere, formakuntza ordaintzen duten. Proba ordaintzen duten, zen enpresa batzuek proba, ez dakit, teorian proba egiteko baituzu 2 ordu eta ez dakit zenbat ordainduko dizugu proba egiteagatik. Batzuek egiten dute. Eta gero, bezero batzuek haien tresna erabiltzera behartzen zaituztenez, sartu behar dituzu ordu batzuk tresna hori erabiltzen trebatzera, eta hor ere, egia esan ikusentzunezkoetan ez dut ikusi. Lokalizazioan bakit proiektu batzuetan baiet, formakuntza hori ere ordu horiek ordaintzen dituztela, baina... Netflixek daukan una edo Netflixen, baina beraiek ez dute ordaintzen, ez? Netflixedako... Beraien plataforma, beraien daukate beraien. Ez da, da Originator. Hori da trebatzeko erabiltzen dutena. Originator da, baita itzulpenak iteko erabiltzen dut. Baina ez dute ordaintzen trebakuntza, ez? Ez dut uste. Ez. Netflixek badauka beraien plataforma, itzultzeko, azpiazteko beraien plataforma. Eta galdetzen nion joni abazekin ez dute ordaintzen, hori beraiekin lan egiteko plataforma hori erabili behar dezu. Eta hori, ez dute ordaintzen plataforma hori erabiltzen ikasteko formakuntza. Eta, dauz, enpresa batzuk kontaleko egiten dagoena. Ikoagetan ez enpresa bat, behartzen dutun urakin lan egiteko, urak propio eukain software bat erabiltia, eta orduan, igual, ordaindu bizagan $1 olako zerbait, proba egiten zebain, eta gero etorkizunean gura bain, zuekin jartzen zian kontaktuan, ez? Eran timo bat, zuri diru bat. Totala, zuk ordaintzen zeban azkenean proba egiteadik, eta, danetik dagoela, ez? Hori, besterik gabe,
jakintza zuen olakoak badaudela. Vale. Bueno, egia esan pixkat sartu gara ere honetan, baina, bueno, eta gomendiotan ere sartu gara, baina, bale, ekingo diogu bigarren egoerari. Duela 6 hilabete, bueno, ja, proba egin genuen, dena primeran joan zen, zuzentzaile ortografikoa pasa genuen, eta sartu ginen, enpresaren datu basean, bale, duela 6 hilabete itzulpen proba bidali zizun enpresak, lehenengo enkargu bat bidali dizu. Zientzia fikziozko film baten azpitituluak euskaratu behar dituzte. Ingelesezko txantilloia prest dago. 2 ordu irauten ditu, eta 3 egun barru entregatzeko eskatu dizute. Hemen gogoetarik... 3 egunetan denbora ematen du 2 orduko film bat azpitituluak euskaratzeko. Vale. 3 egunetan denbora ematen du 2 ordu irauten dituen film baten azpitituluak euskaratzeko? Segurazki lana ondo iteko, segurazki lana ondo itea gura gozu, itzulpen hon bat gura gozu bidaltzia, ez da nahikoa. Ez da, nik adibidez, bataz beste, itzultzen dut egunean 15 minutu. Eta hori, ez da asko dago, jentiak asko batik minutu gehiago itzutzen dagoela, baina horren norbera dako bere ritmuak, eta gero baita, zuk itzultzen dozunean, orokorrian iken dozu lehenengo itzulpenan lehenengo berzino bat, gero errepasa iken dozu, aldi bat hobi, eta horre bakoitzak lan aiteko lan modu desberdina dako, adibidez, zure lehenengo berzinoa, nire kasuan, lehenengo berzinoa bukaketan dutenean, ja errepasa batin, eta gutxi gora bera gertu dakot, ez? Beste pertsona batek igual gura dau beste modu batean lan hain, eta lehenengo itzulpen berzinoa piti bat literalago esatea, eta gero errepasako isa bitxia, ez? Baina, bueno, bai, pelikula batek 1 minutu badako 3 egunetan, 13 minutu itzultzia... Baina kontutan euki gara zientzia fikziozkoa dela. Ez dela, ziurrenik hor, terminologia aldetik ere, egongo dirala zailtasunak, eta orduan bai, enkargua da pixkat estua, ez? Esango genuke, epez? Nahi eta jarri genuen horrela, Ja, kasu honetan, ez euki bilurrik ez da, esateko, ez? Bezero egin behar daiteko, eta, esan, 3 egun izan biharrian, esan eukileket pitin denbora gehiago emaitza hona esateko, edo, askotan ikin duzu itzulpen bat, eta ez da beste nahiten produktu hori, igual 4-5 hilabetetan, o urte baten, eta esaten duzu, niri kriston prisia sartu zeban itzulpen egiteko, eta gero hau hori, bai. Gertatzen dira. Hori oso ohikoa da. Hor, EPA negoziatzerako orduan, negoziatu edo zure EPA proposatzerako orduan, gomendio bat da ordua ere zehaztea. Gauzak argi guzteko. Egun honetarako, ez dakit, asteartean entregatu aldut. Eta igual bezera guzti du, asteartean lehenengo orduan entregatuko dit. Eta zuk esaten zu, asteartean egun osa daukat entregatzeko. Zehaztu ordua. Eta horrela, biok ongi dakizue zein den benetako EPA. Eta ez da sustorik egongo. Bai, eta aldela dena idatziz. Bai. Ez telefonoz. Bai. Idatziz da hor, jasota geratu dadin. Batzuetan telefonoz, ez dakit, gauzak arinago eta kontsultatu aldira, edo... Baina gero... Kontsultak eta bai, baina gauzak, EPAak, tarifak, horrelako gauzak, dena idatziz. Edo telefonoz hitz eginez gero bidali mezu elektroniko bat, eta aizu, aipatu egon bezala, honela geratuko gara. Edo hau adostu dugu, eta listo. Kontuan hartu bidan beste bezeruari inalzatzun beste galdera bat da, txantilloia jarraitu biozun 100%.
Ze honek, adibidez, euskerara itzultzerako orduan, nola esaldizan struktura desberdina dian, askotan zailtasun estra bat suposaiken dago, itzultzaileantzako. Eta txantilloia, plantilla, erabiltia, bai, emuta motzue aukeria, txantilloia esatea bakarri referentzia mouan, eta zuk aukeria esatea pitzen bat azpititulua juntaiteko edo zatiketako, horrek erraztuko zu asko lan egiteko orduan. Gero ere, askotan material, hori gero hitz egingo dugu, baina, ja esan ingo dut. Askotan iritsiko zaizuen materiala izango da nahiko kaskarra, alde horretatik adibidez plantilla esango esto. Plantilla egongo da gaizki sinkronizatuta, izango da, inglesezkoa ere, edo bidaltzen dizuten hizkuntzako plantilla egongo da, igual akatsekin, ez da izango itzulpen zuzena, agian, askotan, igual japonierazko film baten inglesezko azpidatzea bidaltzen dizkizute oinarri gisa, orduan, baliteke azpidatzi horiek ere ondo ez egotea, filmak berak akatsak eukitzea, audioaren aldetik, eta hor hartatu daitezke gauza pilo bat. Orduan, hori dana, komeni da, galderak egitea, argi uztea hasieratik, zailtasunak aurkitu dituzunak bezeroari ere jakinaraztea, eta horrelakoak. Orokorrean, bezeroak plantilla eguneko egunean ez jarraitzeko aukerian butun dutzue. Baina kasu konkretu batzutan, adibidez film jaialditan, botatzen dagoela euskerako azpitituluak eta gaztelaniazkoak batera, kasu horreitan bai jarraitu bida denporak bentzat eguneko egunean, bestela pantailan ikusten duzu azpititulua eta agertzen dara lehenengo, gero bestia, eta ikusteko oso ez da gapeko modua. Galdera bat. Bai? Kaixo galdera bat. Baldakazute txanti baten adibideen bate, nik ezakit nola diren txantilloiak. Ze bialtzi zute, gor baten edo, Zaukagu programa, ez? Zu badaukazu... Azkenean da, testu bat, formatu konkretu batekin, gero azpidatzien programan txertatzeko. Azpidatzien programak normalean lan egiten, baina hori, bidaliko dugu, hori, pantailazo bat bidalita, ez? Bidaliko dizuegu adibide bat, baina zuek ikusteko, adibidez, azpidatzien programak normalean dira, daukazu jatorrizko plantilla alde batean, daukazu itzultzeko beste tokia edo, ez, azpidatzi bakoitzari dagokion utxunea, zuk itzulpena sartzeko, eta gero daukazu beste alde batetik pelikula, bideoa. Orduan, dana daukazu programa berean. Orduan, horrek errazten du asko, ez daukazu testu alde batetik, bideoa bestetik, horrela, daukazu dana leku berean, eta egia esan errazten du asko. Orduan, plantilla deitzen zaio azpidatzien artxibo horri. Datorrela formatu zehatz batean programetan erabiltzeko. Da, zein maz, testu bat, zehazten dan, zein jan azpititulu baten sarrera eta amaiera. Datoz azpititulu baten ze testu dauen, eta zerrenda bat pelikulako azpititulu denekin. Bai. Eta txantilloia txarto sinkronizatuta badago, itzultzaileok egin behar dugu zuzenketa hori ere? Hori galdetu egin behar dugu bezeroari, hasteko aldatu dezakegun edo ez. Gaizki aldatu behar badegu gauza txikiak baldin badira, ez
ezakit, nik ez nuke kobratuko, baina kontutan eduki beste lan bat dala. Hor, alde batetik dago itzultzea, eta beste batetik dago, hori, txantilloiak egitea. Denbora jartzea, hori ez, izango litzateke, azpitituluak sortzea. Noiz hasi, noiz buka, hor bai jakin bilan direla. Askotan, bakar bezala sartzen dute, baina galdetu behar ez dute, ea benetan zer dan zuri eskatzen dizutena, egin behar dituzun azpidatziak, edo ea azpidatzien plantilla itzuli behar dezun. Hori garrantzitsua jakte orduan. Batzutan utziko dizute aldatzen, beste batzutan ez, hori esan duna, Jonek esan duna, zinemaldietan ez doa soilik zure azpidatziak, baizik eta doaz beste hizkuntza batzuetan, eta hor, komunidad guztiak batera ertetea. Horrelakorik ikusiz gero, teorian plantilla ez baldin badugu ukitu behar, eta ikusten baldin badugu gaizki sinkronizatuta dagoela, hartu pare bate adibide, denbora kode, idatzi bezerari, aizu, fijatu naiz hemen sinkronizazio arazoak daudela, arazo bat egonda txantilloia egitean, nahi duzu nik moldatzea, nik moldatu behar baldin badut, hau da nire tarifa, edo horrelako zerbait, baina bai, komentatu lehen bailen, eta ez ibili ni askotan gertatu zaitau, nire buruarekin, eta honola konpondu, eta hau aldatu, ez, jarri harremanetan bezeroarekin. Ezer egin aurretik, zalantza izan ezkero, lehenengo gauza bezeroari galdetu. Eta lehenengo ziurtatu arazoa ez dala zuria, ez da zure akatza. Zu pelikulak, bideoa bidaltzen dutzunean, formatu diferentia dako, batzu dira segunduko 24 frame, segunduko 30 frame, 29, komaztak izer. Osake, hori proiektua zu lanian hasi baino lehen hau, hori beti behitu diozu ze velocidade, ze frame rate dakon, eta hori zuk zure itzulpen azpititulazio programan jarri biozu, bideoak 30 frame segunduko badako, zuk behar lan hain biozu 30 frame segunduko. Orduan, pasauleke adibidez bideo bat bidaltzea abiadura horrekin, eta zure programan ekuitia 25 frame segunduko, eta orduan sinkronia falta hori sortuko da. Hau igual oso tekniko da, uste dugu, oraindik ez duzu Josurekin eman, baina gero alderdi teknikoak eta klasean ikusiko dituzue eta... Azpiazteko programarekin hasten zeatenen erabiltzen eta horrela gauza guzti horiek hor datoz. Eta hori azalduko dizuete. Eta gero, esan duzuena, garbi eukiz zein bihun, azkenean batzutan bidaltzen duzue bideo bat, zin maz, gidoi barik, txantilloi barik, ezer barik, eta horren zuketara bezu dana, entzunda, eta kasu horretan, eskatu bizun tarifia, bastante altua bada, zein bizu dana, hain bizu pautaua, dana entzumen belarxakinetara, eta, beste kasu batzutan, edo beste batzuetan, igual txantilloia ez daukazu, baina eman dizute gidoia. Orduan, ez da 0-0tik zukatera behar duzula itzulpena. Orduan, horren arabera ere, zerbitzuak ez dira berdinak eta tarifak ere ez dira berdinak izango. Galderarik, oharrik, enkargua... Zalantzarik. Bueno, nitze egingo dugu pixka bat, guk eukitzen itzultzaile gisa eukitzen ditugu zailtasun borroka, helburu horietaz, eta gero gomendio batzuk emango ditugu. Zailtasunen artean aipatzekoak, pixka bat orain arte aipatu duguna, epeak, normalean izaten dira oso estuak, badaude salbuespenak, baina normalean beti bezeroa saiatuko da ahalik eta
klasterren lortzen lana. Egia da, batzuetan presa izaten dutela, batez ere, telesailek eta jarraian direnak eta jarraian diren kapituloak eta bata bestearen atzetik joan behar dutelako, baina egia beste batzutan Jonek esan duen bezala, eskatuko dizute zerbait kriston presa daukana, eta gero hor geldituko da kajoian gordeta. Baina hori, epen aldetik saiatu, benetan, Maiderrek aipatu duen kalkulua egiten, zuek saiatu 10 minututan kalkulatzen zenbat egin dezakezuen, eta horren arabera, estrapolatu ez, ordu betera, edo, zuek nahi dezuten unitatera. Jakiteko zenbat egin dezakezuen, eta zenbat egin dezakezuen egunean, eta horren arabera, lana hartu dezakezuen edo ez. Gero, hor tarifak ere, aipatu ditugu, hori, ia esan ez dira altuak oroar. Egia da, euskararen aldetik nola gutxi gauden eta daukagu pixka bat negoziatzeko aukera, ez? Ze ez gaude asko eta ez da gaztelaniaz bezala batek egiten ez badu besteak egingo duela. Hor, tarifen aldetik, esan duguna, ez dakizutela tarifa hona denela ez, galdetu. Ezagunei, beste ikaskide batzuei, edo beste autonomo batzuei, jo elkarteetara, begiratu, galdetu foroetan, edo, hori da kontua berez ezin da publiko kitzegin autonomoa gehalako eta legearen aurkadolako, baina galdetu dezakezute orokorki fororen batean, eta gero pertsona hori jartzeko harremanetan zuekin. Beste zailtasunetako bat da, gu ia denak autonomoak gehala, eta gure etxetik lan egiten dugula bakarri gaudela, eta bakardae horrek askotan ez dula laguntzen, ez? Eta ez dula laguntzen, gure burbuian sartzen gehalako, eta askotan, kosta egiten zaigulako hortik ateratzea, eta gure arteko komunikazio eza horrek, ez dio gure egoerari oroar laguntzen, ez? Adibidez, tarifen aldetik, epen aldetik, indarra egiterakoan, eta bar. Gero euskararen aldetik zailtasunetako bat izango litzateke erreferentzia faltak. Urte askotan, adibidez bikoizketan, ez da oso gutxi egin da, orduan korpus hori ez daukagu. Hor zer egin dezakegu, guk sortu, edo, hemendik aurrera, ematen donez, pixkanaka hobetzen doala egoera, jungo dira sortzen korpusak eta referentziak eta bar, baina hori, denbora beharko da. Gero ere, beste zailtasunetako bat, aipatu dugu, baina materialen kalitatea izango litzateke, iristen zaizkigun materialak, gidoiak eta bar, batzutan dauzkagu, danetik, batzutan gidoia daukagu, beste batzutan ez daukagu, batzutan gidoia ez da behin betikoa, aldaketak daude, batzutan akatsak daude, bai audioan, bai gidoian, azpidatzien artxiboetan, batzutan gerta daiteke niri iristen zaizkit pelikulak txuri beltzean eta ur marka pila batekin, ez pirateatzeko, eta bar, horrek, lana ez du asko errazten, egia esan, baina, eta gero, Maiderrek esan du bezala, bezero bakoitzak bere jarraibidea dauzka, bezero bat baino gehiago bali dauzkazu, askotan, txip aldaketa egin behar dezu, adibidez, nik dauzkat momentu enten, azpidatziak egiten ditut, 2-4 bezerorentzat eta bakoitza dauzka bere jarraibideak. Orduan, batek eskatzen dizkit lerroko 35 karaktere, beste batek 40, beste batek bi pertsona ateatzen dianean hitz egiten, bietan jarri behar da gidoia, beste batek nahi du bakarrean jartzea, orduan, horrek ere azkenean, garbi euki behar daukezu momentu bakoitzean zebezerorekin ari zaren hanka sartzeko. Bago trukotxo bat, igual
jarraibide guztiekin ez du balio, baina azpitituluen karaktere mugekin eta bar, softwareek izan ohi dute profilak sortzeko aukera. Orduan, sortu alduzu, ezakitze bezerok, araua hauek markatzen dizkit. Hor sartu, eta bezero horren proiektu batekin ari zarenean, profil hori sakatu, eta bintzat softwareak berak esango izu karaktere muga pasa duzun edo ez. Eta ez zara ibili behar beti ezarpenak aldatzen. Osea, da, profila sakatzea, presti izango dituzu, aurretik ezarri dituzulako bakoitzari dagozkion ezarpenak, eta listo. Gero ja beste gauza batzuekin, pues igual, postit batzuk. Bai, bueno, nik lehen Maidarrek komendatu bezala, nik ez dut egin beharko nuke. Baina bezero bakoitzaren fitxa bat, Excel batean ez da ezer kostatzen egitea, eta horra adibidez, gauza gutxi diranean, karakter kopurua edo, bakoitza daukan, bezero bakoitzak dauzka bere gauzak eta bere arauak, orduan gauza horiek apuntatu ditzakezue Excel batean edo, horrelakoetan. Orduan, gero, konfidentzia, askotan, sinaraziko dizuete konfidentzialtasun hitzarmen bat. Orduan, horrelakoetan, horrek ere, mugatzen dizuelana egin batean, ze ezin dezute hitz egiten ari zareten proiektuaz. Orduan, zuek informazioa behar badezute edo norbaiti demagun polizia film bat edo telesail bat izutzen ari zaretela eta terminologia aldetik behar dezute aditua den norbaiten laguntza. Hor adibidez, berez, ezingo zenukete inorekin hitz egin, inorekin partekatu ezer. Gauza txikiak direnean, terminologia eta galderak pixkanaka eginda, nik hor uste ez litzatekela arazorik egongo, ni behintzat horrela egiten dut, eta espero arazorik ez izatea. Ze, nonbaitetik, guk ez dakiguna, lortu behar dugu, ez? Baina, jakin, askotan sinaraziko dizuetela konfidentzialtasun hitzarmen bat. Horrek ez dizue, aparte, garrantzitsua esatea, zuek daukazuen eskubiderik kentzen. Zuek egiten duzuenagatik egile eskubide batzu dauzkazute, eta horiek zuenak dira, eta ezin dizkizuete kendu. Eta, azkenean, hemen genuan jarrita adimen artifizialena, baina uste dut hitz egin degula adimen artifiziala. Beraz, Ez dakitzia ez da gertzen. Zer? Uste dut kendu ganuela. Gaituko nik igual. Honekin lotuta eta da, azkenean ideiak pixkat atal batetik bestera berdinak dira edo talka baino ez, dena bat da. Orduan, zin diren itzultzaion borrokak edo etorkizunera begira ditugun helburuak, ez talde presioa egitea, Euskaraz aritzen garenok bantaila hori dugu, hanek esan duen bezala, eta, igual, gutxi garen ez, igual ez da hain erraza elkar ezagutzea, baina era berean horrek ere abantaila dauka, gutxi gara eta errazago elkar gaitezke. Orduan, alderdi hori aprobetxatzea eta presio egitea ahalik eta baldintza onenak izateko. Beste borroketako bat da ikusgarritasunaren auzia. Askotan kredituetan agertzen da enpresaren izena, eta ez dakizu nork egin duen ez dakitze ze itzulpen, edo telesail baten azpitituluak. Plataformetan eta kredituak agertzen dira, agertzen da itzultzailearen izena, baina ez beti eta hori atraen adibidez kriston lan egiten ari dira, batez ere bideo-jokoetan ere zaila da,
itzultzaien lana aintzatesten eta ikusgarri egiten, azken batean jakiten eta munduari baita ere erakusten nork egin duen lan hori eta listo, ez? Aipatu dugun kompetentzia legea tarifei buruz ezin dugula hain modu askean hitz egin, badago hori aldatzeko iniziatiba bat, badarama, ez dakit noiz hasi zen, baina garatzen ari da, eta Europa mailatik dator, eta jaso dira, prozesua ez du gogoratzen noiz hasi zen, baina jaso dira hainbat autonomoren iritziak, prozesu irekia da, eta eskatzen dira iritziak kompetentzia lege honen aurrean, jendeak ze iritzi duen, eta hor gure ikuspuntua da kompetentzia lege hori ez dela aplikatzekoa gure kasuan, eta askatasun hori izan beharko genukela gure artean gauza hori komentatzeko, batez ere enpresek gu ez zapaltzeko. Zein bestela daukazun referentzia bakarra, eta batez ere hasieran enpresak inposatzen dizuna, eta listo. Gero, beste borroka bat, noski, euskarazko ikusentzunezkoen sustapena, eta sustapenarekin batera itzulpenen kalitatea. Jardunbide desegokien aurka, askotan igual ikusten dugu, azpititulu hauek gaizki daude, ez itzultzaile txarra den. Aber zer dagoen horren atzean, ez? Aber ze baldintzatan lan egin duen pertsona horrek, zertara behartu duten, zeren batzuetan hau ez dugu aipatu, baina enpresa batzuk ezabatzen ari dira zuzenketa prozesua. Orduan, itzultzaileak egiten duena da gero aireratzen dena, eta batzuetan gainera behartzen dituzte haien izena jartzera. Kredituak bai, baina, bermatu nire lana modu egokian prozesatuko dela, ez? Eta gero zuzenketa fasea egongo dela, zen zuzenketa fasea beharrezkoa da. Eta listo. Hemen besterik gabe gogoratzeko, lehen aipatu dugun salatzeko botoi hori, ez? Zerbaitekin ados ez egon baino, hori gaizkiagoen zerbait ikusten baldin badugu edo itzulpen baten kalitatea ona ez baldin bada, badagoela salatzeko aukera hori. Salatu edo, enpresari, plataformari jakinarazteko. Azkenengo puntua, itzultzaileon zaintasunak, borrokak eta gomendioak. Itzultzaileen elkartien garrantzia ondixea dako, azkenean zure lanbide berdina dakoen pertsonak daki ze erronka dakozun, ze zailtasun, eta laguntzeko pertsona aproposena dira, ez? Eta hor daku alde batetik atrae, dala ikusentzunezko itzultzaileen elkartia estatu mailan, gero izie, Euskal Herriko itzultzaileen elkartia, eta gero daut dama, hanek aipatu dauen derechos de autor erregistraiteko elkartia, ez? Orduan, pelikula bat edo dokumental bat itzultzen bu, daku aukeria daman bazkide esateko, registraiteko ez da ezer ordaindu behar, eta hor, adibidez, pelikula bat itzuli badozu euskerara, ikendozuna da, behin bazkide zaranean, sartzen dozu pelikula hori 6 hizkuntzatara itzuli dozun, bikoizketa izan dan, azpititulazioa, eta depende ze disiplina dan, adibidez, bikoizketak dako usteot, zema da? 4%, eguneko 4, bolako zerbait? Irura zairitxiko. Nik itzuli eta egokitu egiten dut, orduan biak batzen zaizkit, baina 3,0 zerbait izango da. Pitima gaixo da. Ez
zurtzura irudi, baina ez dakit. Azpititulazio mailan da ridikulua da, ez dakit 0,5 olako zerrak. 0,56 ez da azpidatzietan, 0,56, eguneko 0,56. Horrekin ez ara beraztuko, baina, urtean kafe batzuk, menu bat hartzeko, mutzen dutzu. Baina, ondo dago, ez? Azkenean zure eskubidea dira, eta elkarteak oso garrantzitu da dira. Gero, sare sozialen bitartez badaku aukeria beste lankide batzuk ezauketako, informazioa jasoteko. Baita, honekin lotuta, edozein zalantzak eskero, ez euki bildurrik galdetzeko. Orokorrian, itzultzaile danak egongo dira prest laguntzeko. Produktuak erregistratu, hori damari buruz esan duna. Bai, daman eta gero bakoitzaren Excela eta... Eukitzeko registroa zuzkeak. Bai, jakiteko zer egin duzun, gero denborak kalkulatzeko. Eta hemen adibidez, atraek dako datu base bat, eta hor, zuk adibidez webgune propio bat ez badakozu, hau oso erabilgarria da, azkenean dakozu listau bat, zu lan indozun proiektu denakin. Eta hori zu jarri lekezu, adibidez kurrikulumian, esteka bat, bezeroak ikusteko zelan indozun oso ondo dago. Oso txukuna da eta oso... Baina dago damaren erregistroarekin lotuta, zuk datuak jatsi ditzakezu. Daman erregistratzen dituzu egi eskubidea jasotzeko. Hortik, deskargatu dezakezu zure fitxa eta atraera igo, eta zuzenean dauzkazu zuk egin dituzun lanak dauzkazu atraeko datu basean. Eta, baita, behin espezializatzea ondo dagoela, azkenean, hane ikendau bikoizketa eta azpititulazioa, eta guk geixen bat azpititulazioa, ez dakozula ondo dagoela, disiplina batean baino gehiago lan haitea, baina, garbi dakozu ze disiplinatan lan haitea gurozun, igual ez dakozu master batin biharra, adibidez, atraek edo beste enpresa batzuk, eskaintzen daue oso kursillo konkretuak, gauza bat azpititulazioari buruz, gorrentzako azpititulazioari buruz, audiodeskribapena, eta, hinek esorako kursillo bat, eta horrekin lan itxeko aukeria dakozu. Gaur egun aukera pila daude, dozein disiplinatako ikastaroak daude barra-barra, orduan, ez daukazu ez zertan, guk bezala master bat egin. Eta gero hori, lan egiteko orduan, negozia itxia beti dala biharrezkoa. Hau batez ere, hori, ez konformatzeko enpresak inposatutako baldintzekin. Ez izan beldurrik galdetzeko, epeak negoziatzeko, jakintzatzu aukera hori badagoela eta ez duzuela horri enpresak esandakoarekin konformatu behar. Eta ez eukiteko bildurrek bez, proiektu hori ez esateko. Hori da. Azkenean, bada betikua, zuke onartzen bozu oso tarifa baju batetik lana itxia, horrek azkenean ze gure dago esatea. Soldata duin bat eukiteko, inbeko zula lana, tarifa hon bat eukitzen bada zeban, baina asko ordu gehiago. Eta horrek suposaiken dau, ez tozula eukiko denborarik aizialdirako, edo kalera, gauza pila bat itxeko, egon biako zalana etxian orduak eta orduak proiektu hortan lana itxen, horrek dako fizikoki eta mentalki konsekuentzak eukileke, bukatu lekezu adibidez bizkarra zizko inja, lako gauzak, azkenean, tarifa bajuekin lan ez itxeko aldozun dana itxia, eta hortarako negozia itxia oso garrantzitu bat. Eta jazta. Gero hori,
esan dugu korpusak eta falta direla, baina badaude gauzak eginda eta asko laguntzen du ja eginda dauden itzulpenak ikustea, hori, Netflixen zerbait ikusi, eta irtenbide polita apuntatuko dut, eta ez dakit, Excel bat egin horrekin, itzulpen posibleekin, edo ez dakit, hori gero lagungarria izaten. Eta, gomendio garrantzitsuenak. Mantendu harremana zuen artean. Aritu lantaldean, bai zuen artean, beste kideekin, beste hizkuntza kombinazioak dituztenekin ere bai, batzuetan egin ahalko dituzue proiektuak batera, igual iristen zaizu enkargu bat eta volumen handiegia da, baina aizu esango diot beste honi batera egin aldugun. Eta hori ez galtzea. Azkenean etxaiak izango dira ziurrenik enpresak, ez zuen kideak. Eta, ez ikustea beste itzultzaileak etzain moduan, ez? Dala justo kontrakua, beste, lehen esan duten bertina, zure lanbide igualda dakoinak, urratuko zuen beste edozen pertsona baino hobeto, eta hori, norbait etzailea izatekotan dala bitartekari hori baldintza txarrak eskaintzen dagoena, ez? Eta hori, alde zuen enean sortu saretxo bat zuen artean, hori gero, ez dakit, bai lanak partekatzeko, edo, batek ezin duna beste batek egin dezan, eta horrelakoetarako ondo dago, zuen sarea, eta zalantzetarako, eta... Batzuetan, eta hori igual irudituko zaizue euskeria bat, baina mezu elektroniko bat bidaltzeko. Aizu, begiratu bat eman aldiozu mezuni, ez nago ziur, saldi honen tonua, edo igual tarifak edo epeak negoziatzerako orduan, eta ez dugu berdin ikusten, guk idatzitako mezu bat, eta guk bidali behar dugun mezu bat, edo lagunak bidali behar duen mezu bat. Horrek pila bat laguntzen du. Eta bateko txorra da bat, baina asko laguntzen du. Eta hori, lan egiten dugu bizitzeko, eta ez alderantziz. Hori, atxena ere hartu behar da. Hor dituzue gure helbide elektronikoak, nahi izan ez gero, orain galderarik baldin baduzue, denbora agortu zaigu, baina batzuekiak lasera joan behar izan dute, ez? Hori, edozein galdera, hor gaude. Sare sozialetan ere bai, norbait Iruñerrean bizi baldin bada idatzi, ni hortik bizi naiz, geratu gara kafitxo bat hartzeko, sozializatzeko. Hori da. Tarifari buruz o edozein zalantzak biten mozue, lasai idatzi eta... Ego gerantzungo dizuegu. Ni galdera txiki bat, Bai. euskerarako itzulpenean jardute zerate zuek, ez da? Kontrako norabidean lanik bada, euskeratik beste hizkuntzetara? Egitea tokatzen zaizue edo... Neri tokatu izan zaizkit euskeraz ekoitzitako filmak gaztelaniara bikoiztea. Oso gutxi, ze oso gutxi egiten da euskeraz. Baina bai, etokatu izan zait, azpidaztea ere bai. Baina... Gutxi, baina nire proiekturen bat bai. Hori, euskara gaztelania kombinazio horretan, hemengo enpresek, denetarik bai ikus-entzunezkoetan, eta beste dozera, azkenean dena webguneak, edozein testu, bizkuntzetan eman nahi izaten dituzte, batzuetan behartuta daude hori egitera, orduan horrekin bai. Gero ja euskaratik ingelesera eta... Azkenean kontua da, nola euskaraz hain fikzio gutxi dagoen, isa ezinezkoa da. Oso gutxi. Lan egitea, azken batean. Oso ondo. Bai. Bale, eskerrik asko gaurko hitzaldiagatik, eta gaurko saioa ja bukatuko dugu, eta itxarote zaituztegu hurrengo astelenean,
urrengo saiorako, bale? Eta eskerrik asko etortzeagatik, eta, bueno, ondo izan. Eskerrik asko.